Kaixo, ni Unai Baion Aranburu naiz, filosofian doktore gaia Euskal Herriko Unibertsitatean, eta aurtengo Uhinak bekaren sariduna izan naiz, aurkeztu duten proiektuagatik, izenburua duna pobrezia, burujabetzarako bura ustea. Eta, bueno, hasteko, ba, ez, esan beharra dago nola jakina den pobrezia gorputzak ere aldatzen dituela, ba, adibidez, gai osasunarekin lotutako hainbat gaitz sortu ditzakela, edo loditasunarekin eta pobreziaren artean ere erlazio batzuk ja ezarra daudela zientziatik, baina bueno, nire kasuan hain ikusgarriak ez diren efektu batzuk aztertzen ditut, hau da, pobreziak zein eragin daukan gaitasun kognitibo jakin batzuetan eta errendimendu kognitiboan. Izan ere, ba, azken hamarkadetan ba, dinamika makroekonomikoak eta kapitalismoaren eraldaketak edo korronteek ba, bideratu dituzte gure gizarte mendebaldarrak ba, nolabait desindustrializazio batera eta lan kualifikatu edo lan kognitiboen arteko eta lan ez kognitiboen arteko arrakala handitu egin du. Zer esan nahi du horrek? Ba, pobreziak gorputzak eraldatzen baldin baitu baita gaitasun kognitiboetan, nolabait desabantaia batzuk berriak edo indartuagoak sortzen ditula egungo testu inguruan, ez? Postuak bilatzeko eta bar eta bar. Eta ba, nolabait ba, uzkurtze epistemikoa deitu dio dan fenomeno hori sufritzen duenak, baztertua izango dela ba, ekonomiako sektore ba, prekarizatuenetara, ez egonkorrenetara eta ba, horrelako sektoretara, bai ez zaintzaren ekonomiara eta bar eta bar. Interes filosofikoa du honek bereziki, izan ere bidegabekeria honek nolabait aurre iritzien arazoa eskibatu egiten du. Zergatik, zeren azken finean, badirenez pobreziak sortzen dituen efektu neurgarriak ebaluazio objektibo batean edo estigmarik gabeko ebaluazio batean posible daiteke pertsona diskriminatu ahulezia sozialki sortu diren ahulezia hoiengatik. Eta orduan planteamendu filosofiko interesgarriak sortzen ditun bidegabekeria da, eta beste alde batetik ere bai, ez? Nolabait herri burujabe bat eta burujabeak diren klase herrikoien burujabeak izateko helburua duten klase herrikoien ba prozesu hoietan auzi nahiko garrantzitsua da. Izan ere, ba esan duten bezala gaur egungo dinamika ekonomikoetan geroz eta zentralitate handiagoa daukan dinamika dela babesten detelako ikerketa honetan, eta nolabait ere pobreziaren erreprodukzioan geroz eta faktore garrantzitsuagoa delako, hain zuzen ere ba hain ikusezinak edo hain ikusgarriak ez diren ahultasun kognitibo sortu horiek.